Patxi errementaria. Patxi errementaria erabateko gaiztoa omen zen. Behingo batean, infernuko deabru bat bidali omen zioten Patxi infernura eraman zezan. Eta horrela, deabru hori goizean Patxiren zutegian agertu omen zen. Patxi han ari zen lanean, aldian behin txingura, gainean maiuka edo auspoari eraginez txingarrak astintzen. Aizkora, besahortz eta antzeko burdin tresnak zutan lantzen. Egunon, esan omen zuen deabruak. Baita hiri ere. Egundoko gaiztoa izela eta infernura eramateko asmoz etorri nauk. Ez duk gaizki esana, erantzun zion Patxik. Lehenengo gozari mokadua egin dezagun. Eta deabrua pentsatzen geratu ondoren, beno ba, ados. Eta horrela, joan omen ziren gozaltzera. Biak mailan jarri omen ziren eta baita gozaldu ere. Gozal ondoan, jeiki omen zen Patxi errementaria eta deabruari honela esan omen zion. Ba, oraintxe, abia gintezkek nahi baek. Deabrua hasi omen zen nagiak ateratzen bezala, baina ezin omen zion inola ere jeiki. Mai alderdi hura pikea zigurtzita omen zeukan Patxik, eta hantxe erantzita geratu omen zen deabru gizara joa. Patxik bertan eduki omen zuen deabrua, 3 urtetan, harik eta zuaz berotuta pikea urtu zion arte. Deabruak bere burua libre ikusi zuenean, laizter alde egin omen zuen handik, Patxiri gehiago erreparatu gabe. Patxik berriz, gero eta gaiztakeriago handiagoak egiten jarraitu zuen. Halako batean infernutik beste deabru bat bidali omen zioten, infernura eraman zezan. Aurreko deabruak esan omen zion bigarrenari, motel, Patxik mailan jartzeko agintzen badik, ez adi jar. Bigarren deabru hori goiz batean Patxiren zutegian agertu omen zen, eta honelaxe agurtu zen. Egunon, esan omen zion Patxiri. Baita hiri ere, Patxik erantzun. Gaiztakeria gogorrak egiten omen dituk munduan eta infernura eramateko agindua diat. Ez duk gaizki esana, erantzun zion Patxik. Baina lehenengo gozari mokadua egin dezagun. Biak Patxiren sukaldera sartu omen ziren. Jarri mailean adiskide, esan omen zion Patxik deabruari. Ez. Ez zeukat mailean jarri beharrik. Lehenengo deabruak abisatu bezala, etzen mailean eseri. Etzan adi orduan, gozaldu bitartean horko zitzailu horretan, hainbesteko bidean etorrita nekatuta egongo aizeta, esan zion Patxik. Ondo esan aduk, eta hala etzan omen zen zizailu gainean deabrua. Patxik gozaldu zuenean, honelaxe esan zion. Ba, listo, oraintxe joan gaitezkek, esan omen zion deabruari. Baina deabruak eginagatik ezin omen zuen jeikiz izagaiutik.
zizailua ere pikea zigurtzita eduki zuen Patxik. Eta han eduki omen zuen ura, 3 urtetan, harik eta azkenik pikea suaz urtu zion arte. Askatu zuenean, hankak harin zituela alde egin zuen infernura Deabru gizara joak. Eta Patxi errementaria berriz ere munduan geratu omen zen, eta lehen baina gaiztakeria handiagoak egiten. Patxirena etzela gizabidea eta berriz ere infernutik beste Deabrua bidali omen zioten. 3. honela esan zioten aurreko biek. Motel? Patxik mahaian jartzeko agintzen badik, ez gero jarri, Ez da zizaiuan, Ez da zizaiuan etzateko esaten badik ere. Halako goiz batean, Deabrua Patxiren zutegian sartu eta egunon, esan omen zion. Baita hiri ere. Gaiztakeriari erabat emanda ahoela ziotek denek. Ez alduko dela? Ez duk hori egia, erantzun zuen Patxik. Ba, nik infernura eramateko ordena diat eta joan egin beharko diagu. Ez duk gaizki esana, Patxik. Baina lehendabizi gosari txikia egin dezagun behinik behin. Jan genezake, erantzun zuen Deabruak. Sukaldean sartu zirenerako, segituan esan zion Patxik, jarri mailan. Ez, ez zeukat jarri beharrik, lasai. Etzan adi orduan orko zizaioan, hainbesteko bidean etorrita, nekatuta egongo aizeta. Ez, enatxeok nekatuta, lasai. Motel, igo adi orduan. Horratariko pinu gainera eta jantzak nahi duan adina piku. Nik bizigarri pixkat hartu bitartean. Pikuak ederrak zaudeketa. Bai, horixe egingo diat. Ondo esan duk. Deabrua, piku gainera harin igo omen zen. Gosari txikia egin zuenean, atarira atera eta Deabruari deitu omen zion Patxik. Baina Deabrua ezin omen zen jaitsi. Pikua ere pikeaz eginda egon eta Deabrua han erantzita gelditu omen zen. Eskolako ume guztiek egunero harrika egiten zioten Deabruari. Hau deia darkaritzen omen zen, baina Patxik entzungor egite omen zuen eta 3 urtez bertan eduki zuen. Harik eta pikea suaz berotu eta urtu zuen arte. Orduan, Patxirekin egoteko gogori gabe Deabruak presaren presaz alde egin zuen. Errementaria berriz ere munduan geratu zen. Denbora joan, denbora etorri, azkenean Patxiri ere heriotze ordua iritsi zitzaion. Ilondonen mailua, burruntzia eta tenazak hartu eta infernuko bidea hartu zuen. Mailuaz infernuko atea jo zuen eta barrutik honelaxe entzun zen. Nor da? Patxi errementaria, bere erantzuna. Hau entzutean, Deabru guztiak ateari eustera bildu ziren. Patxi errementaria sarrez zedin. Ez.
horietako bat, errementaria ezagutuko zuelata, atezulotik begira jarri zen. Orduan Patxik burruntzia erabiliz, zast! Begia atera omentzi. Beste deabruak hitzetik ezagutuko zuela eta belarria jarri omen zuen atezuloan. Errementariak tenazaz baliatuta, zast! Belarria kendu omen zion. Azkenean, infernuak ez zuela hartzen eta errementariak zerura jo omen zuen. Jo zuen zeruko atea eta San Pedrok galdetu omen zion ea zein zen. Patxi errementaria naiz, erantzun omen zuen eta San Pedrok zeruko atezainak ez zion zerura sartzen utzi nahi. Orduan, anderezar bat azaldu zen eta ondoan Patxi errementaria ikusi zuenean, asko larritu zen. Eta bere biziko ondo esanez, errementariari hasi zitzaion gizon benetan ongilea zela esanez, beldurrak eraginda noski. Honelako gauzak entzunda, San Pedro zeruko ateak ireki zituen eta errementaria sartu egin zen. Patxi errementaria zeruan aurkitzen da.